Hizkuntza egiturak aldatzea posible da, eta kolektiboan urratsak emanez gero erresagoa eta atseginagoa izango da. Beraz, animatu, izena eman eta esperimenta dezagun elkarrekin. Gu buru bedarri gaude euskaraldi honetara begira sartuta, desente ari gune martxan jarriko ditugu eta ekin diezaiogun. Bai, euskaraldia irauten duen bitartean, baino batez ere urte guztian zehar, ez? Euskararen erabilera sustatzeari.